proposatzen dizueguna da oporretan edo asteburua pasatzen zisterarik iparraldean, Eguzkoa erabiltzen, eta biziki erresa da, aski da kondu bat idekitzea zuzen zure mugikorran, eta iparraldeko toki berriak deskubritzeko, proposatzen dizuegu ere, zazpi ibilbide desberdin. Au sein du restaurant, nous essayons un maximum de travailler avec les produits locaux et les producteurs locaux. Et c'est vrai que c'est largement favorisé par l'OCHCO qui permet d'avoir un contact plus facile avec ses producteurs et ainsi de faire vivre l'économie locale. Gure helburua zen lekuko eta sortu kalitatezko ekoizpenak egitea. Eta gure helburua da lekuko jendearen zerbitzatzea. Bai ekoizpen ekologikoago da eta sortut sozial mailan ere biziki importanta baita. Gure enpresan ere dena euskaraz eman dugu, afitxak guztiak euskaraz dira ere bai, sinpleki gu euskaldunak girelako eta normala edut zaigun ere bai euskarak bere leku aukaitea gure itsasontzian. Eta gainera euskok ere bai sustengatzen du euskara, orduan guk bat egiten dugu baita ere ideia honekin.